Ia ba, Unai eta Ane, YouTuber izateko, YouTubeko kanal bat sortzea erabaki duzue. Zeri buruzkoa sortu pentsatu behar duzue orain. Unai eta Ane, YouTuber izateko, YouTubeko kanal bat sortzea erabaki duzue. Zeri buruzkoa sortu pentsatu behar duzue orain. Unai zeu hasita, baina Aritz jotzen hasten denean. Biak youtuberrak ara, ta bertsoaren zirrara, gure magia igo dezagun plataforma horretara. Unai entzuidazu ari, ez zaite hasi kantari, jarraitzaileak gutxi eta haterrak berriz ugari. Hasi behar garenean, haterrak modu honean, lasai eurak be jausiko dira, guk jarritako sarean. Zure hanka eta buru, bertsoa duzu helburu, eroi ezkero guk baino begingo dute seguru. Gogoratu dut horrela, supertxoperen nibela, lehen baino lehen esan dezagun sortukoak ez garela. Politika ahaztu dena, maitasuna da onena, horixe baita azken batean gaztek gustoko dutena. Hasi berriaren lana, eskasa da panorama, ara hor daude suskribatuta nire aita eta ama.
baina zuzera ergela, txukundu zazu gutxienean unai zure egon gela.